Bueno, hasiko gaitu orduan? Bai. Arratsaldeon. Gaur hastezako maiatzeko olorak ekitaldi sorta kulturala eta Aitor Arana idazleekin hasiko dugu gaur. Ibilbide literaturako eta hizkuntza alorreko oso parue dauke Aitorrek. Literatura arloan fikzioa, saiakerare bai, poesia ez, baina gainontzeko danak jorro ditu. Eta literatura arlo hortan baita genero alditike aurrez, aldez aurretiken inoiz jorrabeko arlueke jorra izan ditu. Hizkuntzalaritza arlun berriz, hiztegigintza oso zabal jorra izan du, berezik esango genuke Nafarruko hizkera eta euskalkitan. Baileraz, baiela ebilitzen da, lan ikerketa lan izugarri einez, eta gramatika batzuke einez ditu. Horrekin lotuta, dator nolabait esperantukiko harremanare. 20 urte zitula, hasi izan esperantu ikisten, eta orduz geroztik, etengabeko harremana izin da, esperantukiko izin dakua. Bai idatziz da bai ahoz. Gaur egune, esperantista elkarteko kide da, eta hemen bertan jarraitze de elkartzen, esperantuz hitz egiteko, zesanik ez, mundun zier hainbat jendekin mezuk trukatzeko. Gaur kontan, hori, esperantoa euskara normalizatzeko hizkuntza baliagarria da hitzaldien izenburue, eta hori zertan dan, edo nola dan posible, azalduko jo Aitorre gaur. Ondo. Arruma, nahi dekenin? Eskerrik asko, Aitor. Ondo, orduan ni gaur egia esan berri zahar baten berri ematera nator. Izan ere esperantoaren kontu zaharra da. Kontu zaharra da, naiz eta gaur egun Euskal Herrian oso jende gutxik daukan esperantoaren berri. Berez esperantoa zertarako sortu zen. Esperantoa sortu zen, hori izan baino lehen behar bada galdera bat egin behar genduke. Eta galdera hori izan liteke inungo herrik baldauka eskubide moralik bere hizkuntza munduko beste herri guztiei inposatzeko, edo ezartzeko, edo haien erabilerarako ezartzeko, ez dezagun esan inposatzeko, ezartzeko, esan dezagun. Eskubide moralik badauka inungo herrik bere hizkuntza munduko beste herri guztiei ezartzeko, gainean ipintzeko. Zoi zer iruditzen zaizue? Ez, erantzuna berehala etortzen da. Hori berez erantzun horrek automatikoki eskatzen du ezezko erantzuna, ez da? Eta hori edozeinik galdetuta hori gola izaten da. Erantzuna ezezkoa izaten da. Baina hala ere, gaur egun munduan eta egia esan historia osoan hori ez da horrela izan. Beti izan da indarra zeukan herriak inposatzen ziren bere hizkuntza bestei kulturarekin batera, noski, esan berrik ez dago, eta askotan erlijioarekin batera. Historia osoan zehar hori horrela zala ikusten zanez, zenbait ez, asko, alegin asko egin die, hau da bat, liburu hau esperantoz dago idatzita, eta liburu honek erakusten digu, eta ikusten dezute orrialde batzuk euskala, hemen bilduta daude, historian zehar, nazioarteko hizkuntza neutrala sortzeko egin diren aleginak. Hemen 300 edo 400 hizkuntza daude, proiektu modun aurkeztu direnak, munduan inungo herrik ez dezan bere hizkuntza inposatu, eta hizkuntza neutral bat erabili dezagun, danon artean geure nazioarteko harremanetan erabiltzeko. Izan ere, nazioarteko hizkuntza neutralaren helburua hizkuntza bat munduan zabaltzen danean, orain arte historiak erakusten digun bezala, eta gainera guk oso hurbil daukagu hori, ni txikian nintzenean esate baterako gogoan daukat, nik suerte aukin nun, eta ni Legazbiarra naiz, suertea izan nun, eta Legazbiko ikastolan ibili nintzen, lehenengo promozioan, 75ean hasi zanen ikastola, eta ni gogoratzen izan txikitan nola esaten ziguten munduan ibiltzeko
frantsesa ikasi behar gendula. Ez dakit, hemen adin hortako norbait dagon, hori entzuteko adina daukana, hori izaten ziguten guri txikitan, eta guk besterik gabe sinistu iten gendun, pentsatzen gendun, frantsesa zala, kanpora joan behar izan ezkero, erabiliko gendun hizkuntza. Gerora jakin gendun, frantsesa etzala beti izan, nazioarteko hizkuntza nolabait esateko. Lehenago, guk dakigun erdera, espainola izan zala, espainola izan zen garai batean, gehien bat nazioartean erabiltzen zen hizkuntza harremanetarako, nazioarteko harremanetarako. Eta gero gainera, nire belaunaldiko gertatu zitzaigun, nera bezarora aiatu ginenean, bapatean, ez dakigu zergatik, frantsesak etzula piperrik balio, eta esaten hasi zitzaizkigun ingelesa zala. Eta ingelesa ikasi behar gendula, eta horretan alegindu beharko gendula. Eta gainera indartsu sartu zen ingelesa. Aipatu nahi dizuet, behar bada parentesi txikia eginez, aipatu nahi dizuet, ingelesa etzala kasualitate sartu. Gaur egun eskoletan eta gure seme-alabek eta ingelesa ikasi behar badute, eta guri beti esan bazaigu, nazioartean ibiltzeko ingelesa ikasi behar dugula, hori ez dela ingelesa polita dalako, edo ingelesa interesgarria dalako, edo ikasteko oso hizkuntza erresa dalako. Badakizue hizkuntza naturalen artean ez dagoela hizkuntza erresik. Ikasteko hizkuntza erresik ez dago, norberarentzat hizkuntza erresa da, ondo dakizuen bezala norberak dakina. Eta hortik aparte beti alegina handia egin behar da hizkuntza natural bat ikasteko. Orduan, esaten ari naizena da, ingelesa ez dut aurkitu datua, eta pena daukat, ez zindetalako erakutsi, alako liburutan eta alako herrialdetan jarrita dago, jendeak ikusi esan, ez dut aurkitu datu hori, baina guk Aitorrek aipatu duen bezala, nola topaketak egiten ditugun Euskal Herrian, esperantisten artean, eta gai hau oso ezaguna da guretzako, baina nik eskatu izan dut, erreferentzi hori, eta inoiz ez didate ekarri, baina badakigu 50ko eta 60ko hamarkadetan, behar bada 50koaren bugaeran eta 60koaren hasieran, Estatu Batuak, Britainia Handia eta Australiako hainbat agintari eta alkartu zirela, eta propio erabaki zutela, frantsesa baztertu nahi zutela, nazioarteko harremanetatik, eta ingelesa ipini nahi zutela paper horretan. Zergatik eta zertarako, beraien hizkuntza dalako eta beraiek ahalmen hori daukatelako, besterik gabe. Kasu honetan, ahalmen militarra baino gehiago, badakizue munduan zehar zabaldu diren hizkuntzak armen bidez zabaldu direla normalean. Europan bertan, oindala 2200 urte latina zabaltzen eta hasi zanean, erromatarrak nahiko argileak ziren eta armak erabiltzeaz gain hiritartasuna ere erabiltzen zuten herri barbaroentzako edo herri barbaro izeneko hientzako interesgarria eta erakargarria zana. Horren bidez asko lortu zuten edatzea, baina armen bidez baitare, noski. Eta gerora nik esango nuke gehienetan horrela izan dela. Begiratu besterik ez dago Ameriketan gertatu dan Europako hizkuntzekin, Europarrak ara heltzean beraien hizkuntzak nola zabaldu zituzten eta zer eginez, ez? Australian berdin, Afrikan ez dute lortu, Afrikan populazioa handia dalako, orduan Europar hizkuntzak zabaldu die, Afrikan desente, baina bertakoak oso indartsu mantentzen dira zorionez, eta Asian ere ez dute lortu. Asian gainera zibilizazio garrantzitsuak topatu zituzten leku askotan. Etzan Amerikan bezala izan, Amerikan motelago zebiltzalako, bertako biztanleak, ez da. Orduan, laburtuz, erabaki egin zuten. Gure seme-alabak ingelesa ikasten ari dira gaur egun ikastolan, ingelesdunek hori nahi izan zutelako, eta gainera gure gobernuek onartu egin dutelako hori. Eta zuzen iruditzen zaie eta egokia, eta zertarako hartuko dugu beste lanik, ez? Hori horrela baldin badago, ez da. Baina, hasierako galderara itzuliko gara, hasieran planteatu dizuedan galdera horretara, eta galdera horren muina bete gabe dago oraindik. Hau da, inork ez baldin badauka bere hizkuntza beste herri guztiei inposatzeko eskubide moralik, zertan ari geha danok ingelesa edo frantsesa berdin zaite. Nik esperantista moduan askotan esaten dut eta egia da, ni ez nago ingelesaren aurka. Nik ingelesa ikasi dut baita ere, eta ez nago ingelesaren aurka, oso hizkuntza interesgarria iruditzen zait, eta oso historia interesgarria daukala,
daukan adala, iruditzen zait, momentu jakin batean gainera gaur egun euskarak daukan egoeran, egon zan ingelesa, ez dakit hori kontu hori entzun dezuten, baina oso interesgarria da, 12. eta 13. mendeetan, Frankoek Irlak inbaditu zituztenean, Frantzitik edo gaur egun Frantzia dan horretatik, gaur egun Britainia Handia dan horretara joan zirenean, frantsesa inposatu zutenan, eta ingelesa gehienen hizkuntza zana, hegoaldeko gehienen hizkuntza zana, baserritarren arteko hizkuntza modun gelditu zen, eta ia desagertzeko zorian izan zen, eta badaude lekukotasunak esaten dutenak, kalkulua jotzen zutela, noiz desagertuko zen ingelesa, martxa hartan, ez da noiz desagertuko zen ingelesa. Zoritxarrez guk euskaldunok gauza bera aitu izan dugu, 1800 inguruan, jadanik, hor bazebiltzan, izenekin eta datekin ni pixka bat nahaztu egiten naiz, baina Humboldt eta Schuhart eta olako hizkuntzalari alemaniarrak euskararekin oso interesatuta zeudenak, eta zenbait lekutan jadanik baieztatzen zen 1800 urtean, 1800 urtean baieztatzen zen 19. mendea bukatzerako euskara desagertuta egongo zala, ordura arteko martxan jarraitzen bazon. Zorionez 21. gaude, eta makal eta gaizki dago euskararen egoera, baina hizkuntza bizia da. Ingelesak egoera hori bizi izan zuen Frankoek inbaditu zituztenean, eta korteko hizkuntza frantsesa bihurtu zanen, eta hori frantsesez hitz egitea guaia esalako, eta orduan ingelesa baserritarren eskuetan geratu zen, eta galbidean zegon ikaskuntza zentroetatik kanpo eta bar. Gero berpiztu egin zen, gerrak eta goraberak eta izan ziren, berpiztu egin zen, eta orduan, esaten dizuedana da, pixkanaka arilkoa bildu egingo dugu, ikusten dezute zabaldu egin detala desente, pixkanaka bere onera etorri zen, indartu egin zen, eta gerora aiatu dan, puntura aiatu da. Baina, zergatik hitz egin behar dugu ingelesdunak jatorriz eta jaiotzaz ingelesdunak ez geranok ingelesez derrigor gure herritik ateratzen geranean. Galdera hori da. Ez dugu hitz egin behar. Ez dugu behartuta egon behar ingelesez hitz egitera, ez da frantsesez eta ez da espainolez ere. Ideiala eta liburu honek erakusten duen bezala lareun alegin eginda, lareun pertsona argi daude hor, arazo honen inguruan buruz argiak eta ziren pertsonak dira, hor agertzen direnak, tartean napar bat dago, tartean napar bat ere badago bere proiektuarekin. Eta horiek esaten zuten, munduan, baso batean, danetariko landarak eta zuhaitzak dauden bezala, munduan danetariko hizkuntzak eta kulturak daude, eta horiek babestu egin behar dira. Eta orduan, historiak erakusten digunez, herri bat zabaltzen danen, berdin dio espainolak izan portugesak edo berdin zaigu, herri bat zabaltzen denean beste asko galtzen direla, haien hizkuntzak eta kulturak, eta gainera batzutan genozidioak ere egiten direla, zen badakizue gaur egungo estatu batuetan, Ameriketako estatu batuetan propio erabakizala, indioak akabatu egingo zituztela guztiak, hile egingo zituztela, arazo hori gainetik entzeko. Beste leku batzuetan ez, adibidez, espainolek ez zuten hainbeste jo horretara, Ameriketan, gehiago jo zuten mestizajera eta nahasketara, eta horrela akulturizatzera, beste kultura bat ezartzera. Baina estatu batuetan bai, erabaki izan hile egingo zituztela, azkenen danak ez zituzten hil, zorionez, baina badakizue erreserbetan sartu zituztela, eta munduko desastrea egin zuten, eta gaur egun kalkulatzen da, 50 urte barru, bizirik egongo diren indioen hizkuntzak segurazki izango direla Navajoa, Fuerte Xamar dagoelako, Fuerte Xamar esaten ari naiz, 25.000 iztun, 25.000 iztun, Navajoa Fuerte Xamar dago, Ojiue indioak laku handien inguruan daudenak, Ojiue indioak nahiko ondo daude, zorionez euskaldunak bezala daudelako, 2 estatutan daudelako, estatu batuetan daude, eta Kanadan ere badaude. Eta orduan hori dela eta hobeto daude. Eta Txerokiak ere, Txerokiak unibertsitatean txerokieraz ikasten dabiltza, ingelesez ere bai, baina txerokieraz ere bai. Eta orduan ematen du 3 horiek behintzat, 3 kultura horiek bizirik mantenduko dira, baina zer da hori, arrastuen, azken arrastoa da zegonarekin konparatuta. Orduan galera ikaragarria da. Orduan hori ez gertatzeko ahaleginak egin dira,
jende jatorra eta pentsatzen duena badagolako munduan, zorionez, eta jarrera hoien kontra egin duena, ez da. Eta horretarako beti ulertu da hizkuntza dela giltzarria, hizkuntza dela giltzarria. Eta hizkuntza bat behar dela, hizkuntza guztiak gordetzen eta mantentzen lagunduko duena, baina aldi berean, eta aldi berean, hizkuntza guztiak mantenduko dituena eta gordeko dituena, babestuko dituena, eta aldi berean, denon arteko, nazioarteko harremanetan erraztasun handiz lagunduko duena. Orduan, ideala litzateke euskaldunek euskeraz jakin dezatela eta euskeraz egin dezatela, euren herrian, eta kanpora irten behar dutenean, ez dezatela euskera inposatu, guk gaina indarrik ez daukagu ez da, baina ez dezatela euskera inposatu, eta erabili dezatela neutrala dan hizkuntza bat, inposaketarik ekarriko ez duen. Eta hori, gaur egun esperantoa izango litzateke. Esperantoa izango litzateke. Horrek zer ekarriko luke, herri guztiei gauza bera egin arazi ezkero edo proposatu ezkero eta herri guztiek hori egingo balute, frantsesek ere eskolan esperantoa ikasiko lukete, eta herrian frantsesez egingo lukete, eta espainolek ere bai. Hau jakina gaur egun ikusita eta gaur egun planteatuta badirudiola amets hutsa dela, eta lortu ezina dela, eta bar. Baina denboran, zenbat eta beranduago egin okerrago da, zenbat eta lehenago egin hobe da, eta orain dela 200 urte egin balitz, edo orain dela 200 urte lehenengo proiektuak agertu zirenean egin balitz, gaur egun arazo hau aspaldi konponduta egongo litzateke, ez da. Orduan, euskaldunok Euskal Herrian euskeraz egingo genduke, eta kanpoko herriekiko harremanak esperantoz izango lirateke. Baina hori ez litzateke gure jarrera bakarrik izango, beste herri guztien jarrera ere izango litzateke. Adibide batzuk aipatzeko, badira aleginak egin dira. Esate baterako, gerra zibila baino lehen, Kataluniako gobernuak erabakizun Kataluniako hizkuntza bakarra katalana dela, eta kanpoko herriekiko harremanak izateko, esperantoa erabiliko zala. Zergatik, esperantoa ez dalako inorena, eta aldi berean danona dalako. Orduan, inposaketarik ez lukelako ezarriko. Eta hori abian jarri zuten, baina gero kasualitatez 36ko gerra etorri zen, eta bertan bera gelditu zen. Historian hurbilago Txinak egin zuen alegin hori. Ni esperantoa ikasten hasi nintzenean, esperantoa ikasi nunen, ahaztu egin zait zuei esatea, nazioarteko hizkuntzaren kontu hau aipatzean, jakina, horrelako proiektu bat gogoan izan dutenek, beti eduki dute kontutan, hizkuntza naturalak ikastea gauza zaila dela. Benetan ondo ikastea gauza zaila dela. Orduan, nazioarteko hizkuntza neutral horrek, erresa eta logikoa izan behar dula. Orduan, beti horrelako gauzak egin direnean, beti ez, baina ia beti, esperantoa oso kasu hona da, oso adibide hona da horrena, hizkuntza ikasterresa eginda, hizkuntza naturaletatik gauza logikoak eta sinpleak hartuz. Eta dauzkaten salbuespenak eta gauza zailak kenduz. Orduan, azken batean esaten dugunean nazioarteko hizkuntza asmatua dela eta artifiziala, esperantoa asmatua eta artifiziala dela, eta bar, ez da hain asmatua eta ez da hain artifiziala. Hizkuntza naturaletan oinarrituta dagoelako. Eta esperantoaren kasuan gainera, egilea Zamenhof zan, orain ez dugu lortzen pantalla berriro pintzea. Ez da, edo klikatu ingo dut, klikauta berba da gertuko da. Bai, berez, geldik eukitzen danen itzaldu egiten da, ez da, eta gero nahikoa izaten da xagua pixka bat ikutzea, eta piztu egin da. Piztuga, bai, hori da, bitarten berriro piztuko dugu. Orduan, osagai erresak hartu eta zailak kendu, eta horrez, ondo, eskerrik asko. Honek nola dauke gora eta bera juteko, bai, hemen. Xagure bau duz mastera. Baita, bai, egia. Bai, Zamenhof aterako dugu. Gure Zamenhof zera da, esperantoa asmatu zuna, Polonia arrazan, Zamenhof Polonia arrazan,
Eta 16 urte zeuskanean oso kezkatuta zegoen kontu honekin, azaldu dizuedan guztiarekin, bera poloniarra zen, baina 1800 eta 30ean edo jaiozan, nahiz ondoroitzen, ez berra da geroago, kontua da esperantozko lehenengo gramatika 87an, atera zula. 1887an bera oso gaztea zanean, eta Polonia orduan Errusiaren menpean zegoen. Beraz, poloniarrak ofizialki errusiarrak ziren, gaur egun hegoaldeko euskaldunak espainolak eran bezala derrigor, eta iparraldekoak frantsesak diren bezala. Orduan berak hizkuntz nahazte borrazte handi xamarra zeukan herrian, aita judua zeukan, berare judua zan, orduan Jiddisch, Alemanieraren dialektoa, juduen Alemanieraren dialektoa hitz egiten zuten etxean, Jiddisch hizkuntzan, kalean noski poloniera nagusi xamar zebilen, baina debekatu egiten zitzaien poloniera hitz egitea, eta kaleetan soldaduak egoten ziren jendeari gogora gazten, baino gehiago egur keinuekin eta adierazten errusieraz hitz egin behar zutela, eta ez polonieraz. Eta gainera Alemaniera ere indartsu zebilen garai hartan, alderdi hortan, Alemania ondoan hurbil dagolako, eta beti kulturalki garrantzitsua izan zelako. Orduan, herrian, Bialistoken, Zamenhofen Bialistok herrian, 4 eta 5 hizkuntza errez egiten ziren, ezta? Eta horrek, arazoak eta zoritxar handiak ekartzen zituen. Denek etzakizkiten, eta bar. Eta orduan, Zamenhofek 15 urterekin oso garbi ikusten zuen, hori, batzuek beste inposatu nahi zietela, beren hizkuntza bestearena errespetatu gabe, eta bar. Eta orduan bera horrekin kezkatuta, heldu zen beste asko heldu ziren ondoriora, bat behar dugu neutrala danontzako eta bakoitzak berea egin dezala, bakea izan dezagun. Eta gainera horrek mundu osoko bake helburuetan eta nahi horretan lagunduko liguke, pentsatzen zuen berak. Ogi puska bazan, oso gizon hona da, honen biografia irakurtzea da, hola, sufritu besterik etzun egin gaixoak gainera badakizu, beha 1920 inguruan hil zan, baina gero 40ko hamarkadan naziak nagusi jarri zirenean zean Alemanian eta Europako zatia handi batean dakizuen bezala judua zala esan dizuet, familia ere judua zon, naziak gainera, naziek pentsatu zuten, juduak dira, eta esperantoa asmatu dute, eta ez dakizer, esperantoa juduen hizkuntza da, danak akabatu behar ditugu, eta propio bialdu zituzten Zamenhofen seme-alabak eta bilobak hiltzera. Naziak haien bila ibili ziren, bat salbatu zen, Zamenhofen alaba baten semea, biloba, Zamenhofek 3 seme eta alaba bat izan zituen, naziak danak hil zituzten, bertan bi seme etxean afusilatu zituzten, eta geratzen ziren 2 seme alabak kontzentrazio gune horietara eraman zituzten, baina alabak pelikuletan bezala, trenetik, Auschwitzera zeramatela, trenetik salto egin da, lortuzun semetxoarekin, semetxoa besoetan hartuta, iaz egitea, eta oraindik ere seme hori bizi da, oso esperantista zaharra da, zaharrenetakoa, 100 urte inguru baditu, eta berak esaten du, nire bi raiton, edo aitona tokatzen zaio, nire aitonak, eta ez dakizart, berak oso ondo hitz egiten du, gainera, esperantoz, nik ikusi izan dut, bideoetan eta hori ere oso gizon jatorra da. Esan nahi nizuena da, Zamenhofek egoera hori ikusi zula, herrian, eta orduan esperantoa sortzeko ernamuin garrantzitsua izan zen Zamenhofen beraren egoera, hizkuntza egoera. Galderarik balin badokazute, lasai egin, niri gertatzen zaidana da, jakina niko 20 urte bete nitunetik mundu hontan sartuta nagonez, gauza hauek guztiak askotan entzun ditut, eta behar bada errepikatu beharreko gauzak egon daitezke. Orduan lasai galdetu, kokatzeko, eta barreta. Orduan, ezaten ari nintzena da, nazio batzuek egin dutela, alegina, esperantoa martxan jartzeko. Kataluniak egin zuen, Txinak ere egin zuen, ni horregatik hasi naiz hau guztia kontatzen, esperantoa, nik 80ko hamarkadan ikasi nun, eta orduan argitalpen dotorenak, politenak, eta zainduenak, eta aur literatura, eta gazte literatura, eta helduentzako aldizkariak, eta liburuak, eta bar, Txinatik zetozkigun. Txinak alegina handia egin zuen, esperantoa indartzeko, inguruan muga asko dauzkalako, bueltan muga asko dauzkalako, eta orduan pentsatzen zuen, mesedegarria izan zitekela, jakina gainera nola txinera oso musikala edo asentuen araberakoa dan,
oso ikasgaitza jaiotzetik ez dakik nontzako, orduan pentsatzen zuen esperantoa hizkuntza neutral moduan eta oso interesgarria zala. Baina, olako aleginak egiten direnean, zer gertatzen da, zoritxarrez, gaur egun Hungariari gertatzen ari zaiona. Hungariarrek erabaki zuten, eta gainera gobernua alde agertu zen, nik beti pena handia daukat, esate baterako hemen hitzaldi hontan zoragarria izango litzateke Nafarroko gobernuko eta Gasteizko gobernuko hizkuntza arduradunak egotea, baina ez ditu izenak esango, Bastarrika eta Nafarrokoa norbait hori ditzen da, nola ditzen den kultur eta hizkuntza arduraduna Mendoza izango da, irudia ikusten ari naiz, baina izenetarako txar naiz, zoragarria litzateke Bastarrika eta Mendoza, hemen egotea, gauza hau egentzuteko, beste herri batzuetan egindalako. Eta Hungariarrek oindala 4 urte, ez pentsau jundan mendea zari ganik, erabaki zuten, gu ez gara ingelesdunak, guk Hungariera daukagu, gaina oso harro daude, Hungarierarekin, badakizue zeatik etorri zala, gaur egungo Errusia iparraldetik, berai Magyar, ez dakit Magyar izena entzunez, Magyar herria, moitu gintzan iparretik, gaur egun dauden lekura, eta badakite zei bilbide egin zuten, eta bar, eta hizkuntza garrantzitsua dela, nortasunerako, beraiek eslaviar hizkuntzez inguratuta geratu zirelako, eta desagertzeko, zorian baita ere, Euskaldunok hizkuntza erromantzeek inguratuta gauden bezala. Eta orduan, hizkuntza nortasun handia daukate. Orduan, gu ez gara ingelesdunak, ingelesa oso ondo iruditzen zaigu, baina ingelesdunentzako. Orduan, egin behar duguna da, eskoletan esperantoa irakatsi, eta Hungariatik irtetzean esperantoa erabili. Hori da egoera ideala, eta nik Euskal Herrian nahi nukena Portugalen ere egitea, eta Frantzian, eta Espainian, eta gure inguru osoan, baita mundu osoan ere. Baina ze gertatzen da horrelako alegin bat isolatuta egiten denean, inguruko nazioek hori berori egiten ez dutenez, Hungariarrek ez daukatela erabiltzarik. Esperantoa Hungariatik irten da. Badakiten mundu osoan esperantistak daudela, ni bezala, ni mundu osoan ibil naiteke lasai, eta beti dauzkat kontaktuak esperantistekin, eta beti, ez dakit, udazkenean Nederlanden ibili nintzen, eta nik ez nuen hitzerdirik ere egin ingelesez edo nederlanderaz. Egun osoan esperantoz ibili nintzen, han izan nintzen aste betean. Hori badakigu esperantistok eta ezagutzen dugu jendea eta ibiltzen gera, baina gobernuek ez dute horretan parte hartzen. Orduan, Hungariaren alegin hori, seguru aski, eta esperantistoan esperientziaren arabera, udaberriko lore eder bat udazkenean edo udaran zimeltzen dan bezala, holaxe zimelduko da, ez dakitzen bat urte barru. Behar bada 5 urte barru, behar bada 10 urte barru, eta etxi egin beharko du Hungariako gobernuak inguruko ez degulako gauza bera egiten. Eta orduan hori da komeria. Komeria da herriak ezin diola ikusi arazi agintariari zeintzuk diren hizkuntza neutral baten abantailak. Eta gainera errespetuzko jarrera dala, funtsezkoa dana, herrien arteko errespetuzko jarrera. Zuk ingelesdun moduan ez idazun eri mesedez ingelesa inposatu, nik zuri euskera inposatzen ez dizudan bezala, eta horretarako eta gainera zu euskaldun berria izan ez zaitezen, eta ni ingelesdun berria izan ez nadin horrek dauzkan zailtasunekin eta bar, bilok eukidezagun, bilok izan gaitezen, esperantodun berriak, bilok maila berean egon gaitezen, eta batak bestearen gainean abantailarik ez dezan izan. Orduan, eta gai nagusira, galderarik badago? Bota galderarik balin badago edo lasai egin. Pixka bat hurbildu nahi dut gaia zearen ingurura. Beitu hemen gaudenez, eta hau daukagunez, baita egin dezakeguna da, zuek ideia, nik askotan ikusi dut mapa, baina apuntautan neukan hor, baina hor pelikula kontatzen hasi natzaizu eta egia esan apunteak ez naiz jarraitzen ari, eta gero bai helduko diet, baina polita izango da, interesgarria izango da, esperantoa mundu jarriko dut, eta ia zer ematen digun. Bai, mapa batzuk hemen egongo dira. Bai, hau interesgarria da, adibidez. Bai, hemen ikusten da esperantisten mugimentua nun dagoen nagusiki, Bai, bueno, badakizue,
Jakina, niri askotan galdetzen didate, irratietan eta esperantoari buruz hitz egin izan dudanean, eta munduan zenbat esperantista daude, ezta? Eta, baina esperantoak esertarako balio du, ezta? Ni txikitan ez, baina nera bezaroan espainol batek, Kanarietako espainol batek esan zidan, baina euskera, baina euskeraz, Don Kijote ezin da egin euskeraz, ezta? Horrelako zeak, ezta? Zorionez ordurako jadanik itzulita zegoen Don Kijote, gipuzkeraz, lehenengo itzulpena, orain izena ez dizuet esango egilearena, izenetarako txarra naizelako, baina ni oroitzen ez nik 18 urtekin erosi nula, Don Kijote euskeraz, gipuzkeraz, eta gerora batuan ere atera da, eta orduan normala da, ez dakinak olako galderak egiten ditu, normala da nez, eta orduan esperantistoi 11 aldiz galtzen digute, baina esperantua zertarako, eta zenbat hiztun daude, eta erantzuna izan daiteke 2 milioi, 8 milioi guk geuk ere ez dakigu, momentuntan ez dakigu zenbat eran. Baina honek ideia bat egiten dut, eta nire susmoa da, ez dut begiratu nik hau, baina askotan ikusi izan ditut mapa hauek, eta nire susmoa da, hau internetez daukan erabilera izango dela, hemen ikusten den mapantan. Noski ikusten dezute Europa josita dagoela, eta gero estatu batuak, eta bitxia da, baina estatu batuetan, bai, esperantista asko daude, jende jatorra asko dago, leku guztietan jende argia eta jende ona leku guztietan dago, zorionez, eta estatu batuetan bai. Afrika flojo ikusten dezute arrazoi simple bategatik. Afrikako herri askotan argindarrik ere ez dagoelako. Nik Tanzaniako esperantista lagun bat izan nuen, gero kontaktua galdu gendu, baina urte askoan elkarri idatzi genion, eta berak esaten zuen, zuri mezuak bialtzeko Aitor, zehara jun behar dut, ondoko herrira, ez da gizema kilometrota, eta han badagolako nola diek, kafetegi horiek, ziberkafetegiak eta bar, eta hola, baina gizonarentzako alegina zan, jutea eta esperantistekin harremanak izateko eta bar, eta horregatik da hori. Australian badana basamortu badau, Errusia iparralde osoa ikusten dezute, eta iparburu ingurua eta basamortu guneak, horrek erabileraren, mapa hau erabileraren adierazgarria izan daiteke, esan nahi dizuet, gaur egun pixka bat lenguarekin lotuta, Hungaria egiten ari dan, alegina egiten ari dan bezala, Brasil ere ari dala. Nei oso bitxia iruditzen zait, ez dut ulertzen zergatik sartu zaion Brasili nahi hori edo, baina Brasilgo esperantistak lortu dute gobernuari entzunaraztea, esperantoari buruz, gobernuari ondo iruditu zaio, eta Mexikon ere bai. Eta Mexikon deigarria da, erdera dalako hizkuntza nagusia, naiz eta gero bertako hizkuntzak 200 gora dauden Mexikon bakarrik, baina orduan Mexikotik mugitzeko iparrera ez, eta iparrera bai neurri batean estatu batuetan erdera asko egiten dalako, espainolez, baina hegoalde osoa espainolez daukate, Brasil kenduta, eta gaina Brasilien portugesez, erderaren oso antzekoa danez, askotan moldatu egiten dira, ez da, baina hala ere, esperantistek lortu dute, Euskal Herrian lortzen ez daguna, gutxiegi, Euskal Herriko esperantistak gutxiegi, indar gutxiegi daukagu, eta orduan hori da egoera. Baina ekarri nahi dudana, orain gustatuko litzaidak zuei pixka bat aipatzea gaiaren muina, gaur egungo hitzaldi honen muina, nola lagundu dizaiok esperantoak euskerari, ez? Eta egia esan hori esperantistek askotan badakite, esperantistak munduko leku guztietan gaudenez, herri menperatu edo kulturalki menperatu eta zapaldu askotan badaude beste esperantista batzuk. Nik adibidez, Bilbon, orain dela hilabete, Hanan izeneko esperantista jator batekin. Hitz egin nun kasualitatez nire adinekoa. Eta Hanan Israeldik etorri zen, Bilbora, Euskal Herria zea zeukan, mitifikatuta eta gaixoak, uste dut egundoko ostiakoa hartuko zula, ze pentsatzen zuen, hauek autonomia daukatela badira 30 urte, euskera barra haituko da, leku guztietan, berreskuratuta egongo da, jakina beha Israeldik dator, Israelen bai lortu zuten, Israelera ez normalizatzea soilik, baita berpistea ere, badakizue hebreera berez 12. mendean edo galduzala 10 hizkuntza moduan, etxeko transmisioa eten egin zen, eta erlijio hizkuntza moduan galdu zen, eta gero 800 urte geroago, erabaki zuten beraien herri hizkuntza zala, eta berpiztu egin nahi zutela, eta lortu egin zuten. Jakina,
gobernua horren alde zegoen, eskola guztiak horretarako jarri ziren, eta beraiek oso konbentzituta zeuden horrekin, euskaldun gehienoi falta zaigoen konbentzimendu hori beraiek bazeukaten, eta lortu egin zuten, eta gaur egun 5 milioi hiztun die munduko leku askotatik etorritakoak, eta denek dakite hebreeraz, eta gainera lortu duten normala den bezala, okerrezpanago 48an egin zan estatua, Israel estatu moduan sortu 48an, eta errezkero hizkuntza erabat normalizatuta dut, eta gainera kale hizkera dago, eta izan daiteken guztia. Danetariko jargak eta sortu dira, erabili egiten dalako. Orduan Janan, hemen zegon, eta hori, hizkuntzari buruz, eta abar, galdezka hasi ziren, beak esan zidan, Aitor, zu nire etxera etortzen zeanen, ara juten zeanen, hitz egingo dugu, hango kontu ez. Orain ni hemen Euskal Herrian nago, eta hemengo kontuei buruz jakin nahi nuke eta hitz egin nahi nuke, eta orduan galdera asko egin zizkidan, eta nik ez neukan ezer esplikatu beharrik gizonari, bera egoera berean egonda, herri zapaldua, eta abar izan da, hori estaturik gabekoa eta ia historia osoan, gauza guztiak oso ondo ulertzen zitulako eta egoera berean geundelako azken batean, bera eta biok. Eta orduan hori leku askotan gertatzen da, munduan leku askotan gertatzen da, eta horregatik esperantista askok nahi lukete, hizkuntza minorizatuetako esperantista askok nahi lukete esperantoa benetan erabiltzea, ulertzen dutelako hizkuntza minorizatu hori indartu eta lagundu egingo litzakela. Zergatik, baina aitzakiarik gabe, hau da. Egin behar dana da, eta ja hasiko naiz puntuetara etortzen, egin behar dana da, adibidez, Euskal Herriko egoera. Euskal Herrian euskaraz jakitea borondatezkoa da. Nahi dunak ikasi dezake eta nahi dunak hitz egin dezake, baina inorrez dago behartuta. Ez bada erkidego autonomoko lanposturen batean, eta baina berez behartuta kalean inorrez dago. Eta orduan, Frantziak eta Espainiak usten dute, hori, nahi dunak ikasi dezala, eta besterik gabe. Baina bai frantsesa bai badago legez ezarrita eta derrigorpen handia dago iparraldean, eta Espainian noski konstituzioak derrigortzen gaitu espainolaz jakitera, eta euskeraz, nahi duna indezala, ez da? Orduan, aitzakiarik gabe esaten dut, herri minorizatuetako esperantistek adierazten dutena adalako hain zuzen ere, hori bukatutzat eman behar dugu, eta egin behar dena da, euskera ipini hegoaldean, erderaren paperean, teorian bakarrik, ez naiz esaten ari legez, teorian bakarrik. Hau da, lehentasuna eman beti euskerari eta kanpora begira esperantoa aipatu, gutxienez aipatu, eta jendeak jakin dezala, baina ni Espainira noa, eta baina esperantoz egin nahi dut Espainin. Eta Frantzira noa, eta esperantoz egin nahi dut Frantzian, eta ez dakizute, eta zuk ez dakizu esperantoa, eta bar, ez da. Orduan, hori benetan gauzatuko balitz eta gobernuen laguntza izango bagenu, azkenean bai lortuko litzateke nolabait frantsesa eta espainola ezabatzea Euskal Herrian, edo ahultzea. Euskarari gertatu zaiona, Euskal Herrian euskarari gertatu zaiona, Euskal Herrian frantsesari eta espainolari gertatzea lortuko litzateke horrela pixkanaka. Ez litzatekelako frantsesaren eta espainolaren beharrik izango, ezta? Baina orduan zuek esango didazue, eta arrazoia izango dezute, Aitor oso ondo, oso polita, ez da, eta oso ideia ona, baina hori gauzatzeko modurik ez da. Frantzia dalako, eta Espainia dalako, eta oso garbi dauzkatelako hizkuntz kontuak eurek, eta ikusi besterik ez dago euskera zein egoeratan dagon, zer egin duten eta zer nahi duten ikusteko, ez da. Orduan nik beti esaten dut, eta beste esperantista batzuekin aipatuta beraiei ideia ona iruditu izan zaie, eta leku batzuetan eginda, udalbiltzak egin izan duna, badakizue nola dagon euskal udalen sarea, nola baita esateko. Udaletxe batzuek, ofizialki eta derrigortuta Frantzian eta Espainian gaude, baina gure euskaldunak eta Euskal Herrian gaude, eta gure arteko harremanak euskara hutsean egingo ditugu. Eta horrela, azken baten ideia hori hortik etorri zen, eta horri eskerrak euskarari kasurik, Frantziari eta Espainiari kasurik egin gabe, euskarari arnasbide berri bat eman zitzaion. Hain zuzen ere, udaloien arteko harreman hori dana euskaraz egiten delako. Arazo batzuk egon die, gora bera batzuk egon die, eta bar, baina egia da leku berri bat sortu zaiola euskarari lehen etzeukana.
Eta gainera, lehenengo hizkuntza euskera dana, eta esan daitekena hizkuntza bakarra, euskera duna, plaza horretan euskera bakarrik erabiltzen da. Orduan, udalbiltzak egin zuna, edo gaur egun nola ditzen da, Euskal Udalen elkartea, edo nola da, Euskal Udal, Eudel izango da, ez dakit hitzak nola diren, baina Eudelek lortu duna nahi genduke herri txikietako gobernuek egitea, hau da, Eusko Jaurlaritzak, gure kasuan iparraldean ez daukagu, orduan Naparroko gobernuak eta Eusko Jaurlaritzak erabakitzea, bilera serioak eginda, erabakitzea Kataluniarekin harremanak esperantoz bakarrik egitea. Eta Oksitaniarrek ez daukate, badira beste herri batzuk, txikiak direnak, Europan zehar, orain ez datozkidanak burura, baina ulertzen didazu, ez? Herri txikiek euren arteko harremanak esperantoz izatea. Eta herri txikiak esaten ari geranean, baina gobernuen eskutik, ez gera katalanak eta euskaldunak eta galegoak bakarrik esaten ari, edo Oksitaniarrak, edo tabar. Nik zaku horretan, esperantistok, zaku horretan sartzen ditugu graziarrak, lituaniarrak, letoniarrak, indarra hundirik ez daukaten nazio guztiak. Munduan pisu hundirik ez daukaten nazio guztiak. Horiek guztiek horrelako sare bat osatuko balute, pixkanaka derrigorpena sortuko lukete herri handien aurrean. Herri handiek pak, tanka, esperantoa topatuko lukete. Eta orduan hasiko lirateke ikusten, bai benetan esperantoak funtzionatzen duela, azken 150 urteetan funtzionatu duen bezala, benetan ikasteko erresa dela, 3 hilabetean ikasi daitekeen hizkuntza dela, gogoz hartu ezkero, noski. Ez pentsa, badaude, gure talde esperantistetan badaude, euskeraz badaude Arinaiztarrak, badaude, euskara ikasten ari naiz, 30 urtean esaten ari direnak, ez euskara ikasten ari naiz. Esperantiston artean badaude komentzantoi. Eta komentzanto bat, zuek ulertzen dezute hitz hori, latinetik datorrelako, komentzanto bat hasten ari dana da. Baina beti da komentzanto, berak askotan esaten dute, pardonu mi estás comenzando, barkatu ni hasi berria naiz eta mi estás comenzando, urtietan esaten du eta pena da, benetan esperantoa oso erraza da ikasteko, Gero, nahi badezute pixka bat esperantoaren ezaugarriak aipatuko ditugu, baina bukatu nahi nuke ideia borobiltzen, Orduan hori izango litzateke interesgarria. Alde batetik, gobernu txikiak elkartzea, estatudunak eta estatugabeak eta hori erabakitzea. Batzuei proposatu zaie. Lituaniarrek, letoniarrek entzun dute horren inguruan eta bar, baina gero egiten dutena da etxi egiten dute. Egiten dutena da, baina ingelesa hain handia da, hain indartsua da, hain zabalduta dago, eskoletan hain sartuta dago. Eta bar, hori ezinezkoa da hori egitea. Baina nik orduan, esperantista horiei, zea ipatzen ziat. Txikitako gure goera, Legazpin. Nik orain 52 urte dauzkat. Eta lehen aipatu dizuedan bezala, zorionez, nik aita euskaltzalea dauket, ama Burgoskoa, erdalduna, aita euskaltzalea, eta ikastola zabaldu zanen, adinean geundenok, ikastolan sartu gintun, eta horri eskerrak, ni ikastolan ibili nintzen txikitan. Gerora, gaiarekin interesa eukidu dalako, gerora jakin dut, baina gerora oso gerora, 55 urterekin edo, Madrilen, eta ni horrek harritu nindun, jakina gauza batzuetarako interesa izaten dutelako, Madrilen egiten direla, aldian behin hizkuntza ikerketak, Espainiako hizkuntzak nola dauden ikusteko, baina eurek eginda. Eurek hartzen dute aditu bat, eta Euskal Herrira bat, bialdu, Kataluniara beste bat, eta kaletan, eskoletan, patioetan jartzen da, eta haitzen du, eta ipintzen du, Bilbon, eskoletako patioan, Jesukristok ere ez du euskeraz egiten. Ume guztiak erderaz ari, ikastola izan da ere, danak erderaz. Eta holako txostenak eta egiten dituzte, Guk ez dakiku horren berri ez dugu izaten, baina bai, egiten dira, Alemaniarrek ere egiten dituzte, etortzen dira, Euskal Herriko kaleetan euskera zenbat haitzen dan jakiteko, oso interesatuta daudelako euskerarekin eta bere euskeraren berreskurapenarekin eta normalizazioarekin eta bar, etortzen dira, eta egiten dituzte horrelako neurketak, kale neurketak. Eta orduan nik esaten diadana da,
Bai, oso zaila dirudi, ingelesa oso indartsua eta bar, baina nik 3-4 urten euskanean eta ikastolan hasi nintzanean, andereño nekane jatorrarekin, nik ez nekin, baina gerora, esan dizuedan bezala, 45 bat urterekin Madrilgo inkesta horien berri izan nun, eta jakin nun, liburu bat erosi ahal izan nulako bigarren eskuko liburu denda batean, jakin nun Legazpin egintzala. Hizkuntz neurketa, garai hortan, 70ko hamarkadan, gu ikastolan hasi berriak ginenean, eta badakizue zenbat neskamutiko geunden Legazpin, jakina, etorkin mordua etorri zan, haien artean nire ama, euskara kaletik desagertu zan, Brinkolan eta Barrendiolan eta Fuertetxo gelditu zan, baina kalean ia etzan entzuten, hemen Azpitintazkoitin zorionez etzan gertatu hori, baina Legazpi Zumarraga eta Urretxun bai, ondo dakizuen bezala, eta kontua da datua. Zenbat neskamutiko uste dezute ginela euskaldunak 70ko hamarkadan Legazpin. Ikastolako adinean, esan nahi dut, 10 urtetik berako neskamutikoak. 10 urtetik berako neskamutikoak. 100 Ba, 111. 111, omen gunden, Hau da, euskera zegoen, hola, hilzorian, Legazpin, nabarmen. Eta gaur egun zenbat uste dezute diela dauden 10 urtetik berako euskaldunak, neskamutikoak. Zenbat iruditzen zaizu, egongo diela? 10 urtetik berakoa gainez. Bai, gaur egun, 2016. Euskaradunak, euskaraz. Bai. 185. Gora, uste daudela, 180 gora. Zergatik? Ba nahi izan zalako. Eta guraso batzuk egon zielako nahi izan zutenak, alegin egin zutenak, gaina garai horietan kostata, eta pixkanaka, zorionez jakina testu inguru historikoak ere lagundu zuen hortan, noski, autonomiak sortu ziren, eta barkar, frankismoa bukatu zen, eta bar, eta horrek asko lagundu zuen, zorionez, baina ezinezkoa zirudien. Aditu askok, lehen aipatu dizuet, 1800 urtean esaten zutela euskara etzala jauko 2. mendera, baina aditu askok, txepetxek eta barrek, 1950-1950 eta ikusten zuten, euskara, Nafarroatik desagertuko zala seguru, jotzen zuten, Arabatik ere bai, noski, iparraldean zalantzak zeuden, eta Bizkaia eta Gipuzkoa oso gaizki geratuko zirela, eta segurazki belaunaldi pare batean Nafarroko egoera sortuko zala Gipuzkoan, eta hori aurre ikusten zen. Eta oraingoan bai gertatu zitekeen, ez 1800ean bezala, oraingoan beste desabantaila batzuk, euskalako iparraldean kaltea handia egin zuna esate baterako telebista. Iparraldeko euskaltzalek, noizbait izan badezute haiekin hitz egiteko aukerarik eta adina duten euskaltzalek Jean-Louis Devant eta Junes Casenaf eta hoiekin hitz egiten badezute, beraiek esango dizuete. Gu frantzestu gintuzten, ez lehenengo mundu gerra eta bigarren mundu gerra eta bar, horrek garrantzia izan zuen. Baina gu frantzestu gintuzten, gure sukaldeetan telebista sartu zigutenean. Han etzan izan espainol asko juntziela, hemen bezala, espainol asko etorri zirela ona. Han beste gailu batzuk erabili ziren telebista eta eskola, eta Nafarroak ez zituen hartu etorkin asko. Nafarroan euskara galdu zen oso denbora luzean, baina oso azkar, oso eremu handian esan nahi dut, eta nahiko azkar, bertakoen artean, kanpotarrik etorri gabe. Hor beste testu inguru historiko bat dagoelako Nafarroan, Nafarrei sinistu arazi zitzaielako azken batean ez zirela euskaldunak. Eta orduan ez bagea euskaldunak ez dugu zertan euskaraz egin, eta horrekin dago gehiago lotuta Nafarroan. Eta orduan horrela. Orduan egin daiteken gauza da, laburtuz, eta borobilduz, eta borobila itxiz, egin daiteken gauza da nahi izan ezkero. Gobernuek benetan hartuko balute hori aintzat, egin ahal izango litzateke. Eta itxaropen tanta bat, etorri daiteke Europar Batasunetik. Europar Batasunean jakina ideala izango litzateke, esperantoa erabiltzea Europar Batasunean. Zergatik? Nik Oriain izeneko Irlandar bat ezagutzen dut esperantista, han lanean dabilena, berak 10 hizkuntza irlandera dauka gainera, ez dakit badakizuen, baina Irlandan 10 hizkuntza irlandera daukatenak 100 bat bakarrik dira, oso gaizki dago. Kasualitatez Oriain jauna irlandera duna da, jaiotzetik, eta esperantista. Esperantoz bikain egiten du oso ondo, eta berak ahontaz hizketan ari ginela esaten zidan, guk urtero aurkezten dugu Europar Batasunean
proiektutxo bat, esanez, azken batean ez da proiektutxo bat, eta nola urte asko daramaten egiten, urtero berbera aurkezten dute, azken batean agiri berberak dira, baina beraiek hori egiten dute, eta nire ustez ondo egiten dute, behar bada egunen batean fruituak etorriko dira, eta besterik gabe esaten dute, Europar Batasunean 27 hizkuntza ofizial dauzkagu, eta badakizue paperak itzultzen eta aurrekontuaren erdia baino gehiago gastatzen dela, itzultzaileentzako oso ondo, hase ondo, hemen kobratzen dugu, eta baina zentzugabekeria ikaragarria da, hor egiten dana, dirutza hori urterokoa dana, gainera horretaz ni esperantoz irakurritan nago liburu batean, eta milioiak dira, itzulpenetan gastatzen direnak Europar Batasunean, eta hori gaur egun bideratu beharko litzateke, nik hiri izan diadan bezala, Afrikari laguntzen, edo ekologian, edo horrelako proiektuetan, eta ez testu nekagarri batzuk oso jende gutxik irakurriko ditunak gainera 27 hizkuntzatara itzultzen, ez da zentzuduna, eta orduan esperantistek egiten dutena da hainbat daudelako, Europar Batasunen egiten dutena da. Gogoratu zaitezte, esperantoa hemen dagoela, 3 hilabetean ikasi daitekela, serio hartzen badezute, eta horrela saiestuko genituzkeela, jakina, hizkuntza guztiak izango lirateke ofizialak Europan, eta ez 27 bakarrik, danak izango lirateke ofizialak, baina esperantoa bakarrik erabiliko litzateke danon arteko harremanetarako. Horrekin, jakina, agiri horietan oso garbi agertzen da, horrekin hainbeste eta hainbeste eta hainbeste diru aurreratuko litzateke, eta guk proposatzen dugu diru hori hontan eta hontan eta hontan erabiltzea. Zein da erantzuna, etortzen zaien erantzuna? Norbaiti bururatzen zaio, zein izango da erantzuna, edo nortzuk jarriko diren, zeiru itzen zaizue. Erantzuna izaten da, bai, oso idea una, oso jatorra, eta danok berdinak era, eta egia da, eta ez da gizerta, eta berdintasuna hori da lortu behar dugun helburua, eta munduko pakean lagundu, gure jarrerarekin, eta bar, baina behar bada, nola jarriko ditugu danak orain esperantoa ikasten, ez? Naiz eta 3 hilabetean ikasi ahal izan, behar bada askozaz bideragarria izango litzateke 3 hizkuntza bakarrik eukitzea, ofizialak, 3 hizkuntzatara bakarrik itzultzea, eta hori egingo bagenu, aurrekontua jatxiko genduke, jakina, eta diru pila bat aurreztuko genduke, eta bar, eta zeintzuk dira, 3 hizkuntza, horiek bai esan behar dizkitazuela, zeintzuk dira 3 hizkuntza horiek, ze herri dira? Ingelesa, frantsesa eta alemana, garbi dago. Horiek dira esaten dutenak gure hizkuntzak dira, hemen ajola dutenak, balio duten bakarrak, azken batean hori da subkonsientean daukatena. Eta bat ikasi berrin hiru ikasi berda, no? Bai, beraien gatik, bai. Eta berdin zaigu, alegia, beraiei berdin zaie, zeure herrian beste batzuk badazkatzu ere. Ikasi itzazu, 7, berdin dio. Nekea zuretzako izango da, ez niretzako. Nekea zuretzako izango da, ez niretzako. Eta beste gauza bat, gobernuek oso ahaztuta daukatena, eta niri amorru handia ematen didana da, eta gainera krisialdian gertatu da, ikusi izan dugu, familiak oso kargatuta daude, ekonomikoki oso kargatuta daude gure gizartean. Eta gainera, esaten zaigu eta onartu egin dugu, ingelesa seme-alabei erakutsi behar digula. Eta Irlandara, Estatu Batuetara, Britainia Handira, bialdu behar ditugula, egundoko kostuekin gainera, ingelesa ikasteko, eta bar, danok dakigunean, euskerarekin badakigulako, zenbat jende hasidan ikasten, eta zenbat jende utzi duen bertan behera, zaila egin zaielako, danok jakinda, ingelesa benetan ondo ikastea, ze zaila dan. Ez ingelesa dalako, lehen esan dizuedan bezala, hizkuntza naturala dalako, bere salbuespen eta historia guztiekin, ez? Ingelesak badakizue aditz kontuak eta erresak dauzkala, baina bere alderdi zaila ere badauka, eta hori da pixka bat literaturan murgildu bazate, konturatuko zate, literatura ulergaitza dala ingelesez, eta zera ere, bai, phrasal verbs esaten diren aditz horiek, gainera edozein lekutan edozer esan nahi dutenak, eta gero beste leku batean ez dutenak balio, eta beste batzuk dauzkate, eta hori desastre hutsa da, Hori ikasi ezina da. Bertakoak jakingo du, ama hizkuntza balin badu, eta urte askoan egoten bada, kanpoko bat ikasiko ditu, ez da, eta bar. Orduan, familiak oso kargatuta daude, eta esperantoa hasieratik, lehenengo mailatik, irakatsiko balitz, ikastoletan, eta barrean, eta estatu guztietan dalako ikastetxeetan, lekuko ikastetxeetan, eta bar, 2 ikasturtetan umeek hori bere ganatuta eukiko lukete. Esan nahi dut 2 ikasturtetan beraiek
ikasteko alegina egin gabe. 3 hilabetean ikasi daitekelako benetan. Pertsona heldu batek esperanto hartzen badu, hau esperantoa ikasgai da. Euskaraz atera dugun liburua, esperantoa ikasteko liburua, Euskal Herriko Esperanto elkartean berrargitaratu egin dugu lehendik atera eta zegoen, gaztean nintzenean idatzi non nik, eta gaur eguneratu egin dugu, eta berritu eta aberaztu. Eta hori, hau serio hartzen badezute, ekaina, maiatza, uztaila, ekaina, abuztua, irailerako ikasita, bai, irailerako ondo jakingo zenukete, serio hartu ezkera. Eta euskera eta hori zemoruzkoa. Bai, nahi badezute horretara pasatuko gera, zen nire ustez ideia hartu dezute, eta herri txikiei. Ez que ni hain belarre txarra, izkuntzutako naiz, zer ez bat. Politika eta ordu, zehapena matek. Bueno, ikusi ezagun esperantoa. Esperantoak zera dauka, lehen esan dugun bezala, hizkuntza naturalen gauza erresak, bere ganatuta, eta gauza zailak kenduta. Orduan, esperantoa saiatu da, Zamenhof saiatu zen hasieratik salbuespenak eta saiesten. Eta Zamenhofek egin zuen gauza bat, eta zorionez gizon argila zan, eta hori oso ondo egin zuen, UNESCOk ofizialtzat hartzen du esperantoa. Nazioarteko hizkuntza moduan ofizialtzat esperantoa bakarrik hartzen du UNESCOk, gobernuek egiten dutena eginda ere, baina UNESCOk hori aspaldi esan da dauka. Orduan, Zamenhofek egin zuena izan zen, bazegolako beste esperientzia bat, lehen esan dizuet, laureun alegin egin direla, hizkuntza neutralak aurkeztuz, eta esperantoaren aurretik, ez dakit inoiz entzun dezuten volapuka, guk euskeraz volapuka, esaten dugu. Ubez idazten da, eta volapuka hitz horrek berez munduko hizkuntza esan nahi du. Alemaniar batek asmatu zuen, Schleyer izeneko alemaniarrak, eta indarra hartzen hasi zen, esperantoa baino lehen, hau da, 1800 eta 75ean, esperantoa 75ean, hortik aurrera, volapuka 75ean aurkeztu zuen Schleierrek, alemaniarrak, eta indarra hartzen hasi zen, jendeari ideia oso jatorra iruditu zaion, eta behingoz lehenengo aldiz historian mundu osora zabaldu zen nazioarteko hizkuntz proiektu bat, volapuka izan zen lehenengoa. Baina Schleierrek akats bat egin zuen eta handia izan zen, eta jakina berak erraztu zuen, aditzak erresak, ez dakiz eta bar, baina egin zuena izan zen hiztegia, hau da, hitzak berak asmatzen zituen. Eta hori ez da egin behar. Hau da, aulkia esateko, nik ez dakit bolapukez, aulkia esateko jamaje asmatzen zuen, eta jamaje ipintzen zuen, baina gero berari ere aztu egiten zitzaion, ez da, zei pinioten nun txingurria esateko zei pinioten nun, ez da, eta orduan, denbora guztian oso kontu ezaguna da, bolapukistek, lehenengo bilerak, nazioarteko bilerak eta egin zituztenean, etzan hitz egiten, haiek ez zuten hitz egiten bolapukez, nazioarteko topaketetan, eta hori porrota da, noski. Zer erabiltzen zuten? Frantsesa. Erabiltzen zuten garai hartan nazioarteko hizkuntza ofiziala frantsesa zalako. Eta hori porrota handi ez. Baina arrazoi nagusia hori izan, eta antzeko xehetasunak. Jendeak hiztegia behar zula denbora guztien ondoan, hitzak begiratzeko, etzalako oroitzen. Eta orduan, jakina, zorionez, Zamenhof ari zan, esperantoa egiten, volapuka atera zanen, zorionez berak etzekin, zorionez komunikabideak etzeuden gaur egun dauden bezala, berak oso berandu izan zuen volapukaren berri, eta horrek lagundu zion bere proiektua nolabait esateko garbi eta eragin txarrik gabe edo sortzen. Eta berak oso garbi ikusi zuen, nazioarteko hizkuntza frantsesa da, bere garaian. Orduan nik egingo detana da, frantsesetik asko hartu. Kausalak, esaldi kausalak, zergatik, ez? Zergatik, ez dakiz zer lako, ez? Horiek esperantoz txar esango dira, zergatik kial, esaten da, kial, eta erantzuna txar, ez dakiz zer, eta hori frantsesez bezala da. Frantsesez dakien norbait balin badago hemen, xar, esaten da, kausalak egiteko, Taulako gauza garrantzitsu samar horietan frantsesean oinarritu zen, frantsesa zalako nazioarteko hizkuntza, eta hiztegian latinean oinarritu zen batez ere, baita gramatikako gauza batzuetan ere, baina ez latinean bakarrik, Europako hizkuntza edatuenetan oinarritu zen.
Eta Zamenhofek ezekin espainolez, orduan esperantoak ez dauka espainolezko ezer, baina espainola latinetik datorrenez, eta esperantoa ere latinetik datorrenez, hitz asko espainolez dakien pertsona batek berehala ikasten ditu esperantoz. Adibidez, guk ez daukagu bat ere zailtasunik, zubia nola esaten da ikasteko, esperantoz zubia ponto esaten dalako. Eta nola erderaz badakigun puente dala, oso errez erlazionatzen da ponto puenterekin. Mendia monto esaten da, zerua txielo esaten da, liburua libro esaten da, atea pordo esaten da, eta bar. Zamenhofek orduan egintzuna zen hizkuntza edatuenetako hiztegia hartu, eta horrek asko erraztu zien esperantoa ikastea munduko milioika pertsonari. Aulkia setxo esaten dalako, eta ez jama. Setxo esaten da, frantsesez setx dalako, eta bar. Orduan alde batetik hori dauka. Eta beste alde batetik aditz bat ikasten badezu, gero aditz guztiak berdin-berdinak dira. Eta beste gauza bat oso errez ikasten laguntzen duna da, izen guztiak o bokalarekin bukatzen direla. Konturatu bazeate ponto, monto, txielo, okulo, nazo, buxo, kapo, jaro, jararo, tablo, komputoro, teko, denak bukatzen dira os. Izen guztiak os bukatzen dira. Horregatik batzutan erdaldunei parregarria iruditzen zaie, ez dakit, entzuten dutenean, ez dakit, hori, ordenagailua komputoro esaten dela, ez da, horrekin, ez da, baina hori ipintzen zaio izena dalako, besterik gabe. Adjetibo guztiak, txikia, handia, nagusia, ertaina, ez dakiz zer, urdina, gorria, adjetibo guztiak az bukatzen dira. Flava, blanca, nigra, rutxa, granda, malgranda, pesa, malpesa, eta bar, denak az bukatzen dira. Eta aditz guztiak infinitiboan iz bukatzen dira. Ikusi vidi esaten da, entzun audi esaten da, hitzegin paroli esaten da, eseri sidi esaten da, denak iz bukatzen dira, eta zein falta zaigu, ze bokal falta zaigu, e bokala falta zaigu, eta u ere falta zaigu, e bokalarekin adverbio guztiak. Hau da, nola galderari erantzuten diotenak. Ongi, gaizki, azkar, poliki, horiek denak ez bukatzen dira. Azkar rapide esaten da, eta poliki mal rapide. Gainera, erraztasun hori dauka, hitz bat ikasten dezunean, kontrakoa ere ikasten dezula, frantsesezko mal aurrizkia hartu zulako, badakizue zoritxarrekoa, siberutarrek malerusa esaten dute, eta malerusa esaten dute frantsesez malegu dalako, eta hor badago aurrizki bat kontrakoa adierazten duena, egu malegu. Orduan frantses esperantoz hartuzun Zamenhofek hori, zergatik etzun hartu besterik gabe, hartuzun, zuk ikasten badezu, azkar rapide esaten dala, orduan mal jartzen badiozu kontrakoa ikasiko dezu, mal rapide poliki izango da, bone ondo baldin bada, bone latinetik hartuta, mal bone, zuk bere alatera dezun bezala, gaizki izango da, eta granda handia baldin bada, txikia malgranda esaten da. Orduan horrek zer esan nahi du? 15 hitz ikasten baditugu, 30 ikasi ditugula. Eta 30 ikasi baditugu, 60 ikasi ditugula, eta bar. Orduan gauza horiek badauzka. Eta bai, euskararen ez errez dauka, baina hizkuntza askok euskarak bezala atzizkiak dauzkate. Eta hori oso aberatsa da. Gu ez geha konturatzen, baina euskarak erderari 1000 buelta ematen dizkio, espainolari eta frantsesari 1000 buelta ematen dizkie atzizkien bidez. Esate baterako oso ilogikoa da. Erderak, gure inguruko erderak oso ilogikoak dira horretan. Zergatik esaten da labandera emakume batek garbitzen dunen, eta zergatik esaten da labadora makina bat danen garbitzen duna, ez? Hor badaude atzizki batzuk modu ematen du hola zozketan, ez? Zozketan bezala eman direla, eta baina euskeraz horren aurrean daukaguna da tzaile eta gailu. Tzailea pertsona izango da, eta gailua izango da, makina izango da. Orduan hori oso interesgarria da esperantoarentzako. Askozaz garbiago adierazten direlako gauzak, eta beste ilogikokeria batzuk, frantsesez eta espainolez asko daudenak, eta ez gea konturatzen oso ondo dakigulako, espainolez eta frantsesez, iparraldean eta hegoaldean, eta orduan adibidez, espainolez eta atzizkiak txikia, esan nahi du, pala da, eta paleta
pala txikia da, ezta? Eta kamion da, eta kamioneta, kamioi txikia da, ezta? Bai, eta orain ahaztu gintzait kontrako adibidea. Baina batzutan eta erabiltzen da hain zuzen ere kontrakoa adierazteko oso handia danen, eta orain ez nahi zorritzen, baina adibidea ahaztu egintzait, baina berdin gertatzen da on bukaerarekin, on handia esateko erabiltzen da, baina gero monte handia da eta monton txikia da, baina handiaren atzizkia dauka monton hitzak, horrelako gauzak, ez? Orduan ikasle batek ikasi behar du on atzizkiak handia, oso handia, esan nahi dula, baina 500 salbuespen daudela, gutxi gora bera, eta bat dela monte handia dela eta monton txikia dela, eta etarekin ere holako adibide bat botan nahi nizuen, baina orain ahaztu egin zait zein dan. Galdera bat, eta esperantoa nondik elikatzea garatzen juteko? Baita ere beste hizkuntza naturalitatik juten da garatzen edo eguneratzen? Maileguak edozein hizkuntzatatik hartzen ditu. Bai, guk adibidez euskeraz lortu dugu, ze jakina, Euskal Herrian zea daukagu, beste barruko burruka bat, eta da, euskaldun euskaltzaleak gaudela, eta euskaldun espainolistak daudela. Eta orduan euskaldun espainolistek edo zer onartzen dute, Espainiatik esperantora sartu dan edo zer euskaldunoi dagokigunean, eta onartu egiten dute, Bilbo aldean oso arrunta da hori. Eta euskaldun euskaltzaleok esaten dugu, euskeratik eman nahi dizkigula, esperantoari, horiek adibidez. Eta bat da tipikoa adjetiboa, gure adjetiboa. Euskalduna lortu dugu, euskal adjetiboa, lortu dugu esperantoz euska izatea. Eusk erroa, euskeratik hartuta, lehen esan dugu izenak os bukatzen direla, orduan euskalduna da. Mi estaz eusko, ni euskalduna naiz. Euska, hau da, euskal etxea, euska izango da, adjetiboak az bukatzen direlako. Eta euskeraz, adverbioa danez, euske izango da, adjetibo guztiak ez bukatzen direlako. Orduan hori lortu dugu, baina ez pentsau borroka handia izan da. Zergatik, Bilbon pixu handia daukatelako esperantistek, eta beraiek onartuta zeukaten vaska, eta gainera ubez. Eta nola esperantoz ubea hauskatu egiten dan, beraiek, espainolez ubez da, esperantora ubez. Baina, eta guk esaten genien. Baina, espainolez ubez da, baina ez da hauskatzen ubea. Orduan, esperantoa izango da hizkuntza bakarra euskal esateko vask esan behar duena ubez. Ingelesek bask esaten dute, frantsesez bask, portugesek basko, italiarrek basko, beti B soinua dago, beti dago B soinua. Eta gainera japoniarrek ere basuku esaten dute, euskalduna esateko bez, normala dan bezala. Espainolez ubez da, baina ube hori ez da oskatzen. Orduan esperantora pasau berzun baska berekin, logika erabilezkero, baina bilbotarrak tematu ziren, eta oso ondo zegoela, uberekin eta baska sartu zuten. Eta zorionez guk lortu gendun esperantoren akademian eta bar euska sartzea. Baina esan behar dizuet, ez gure ekimenez, hasieran, italiarrak izan ziren euska erabiltzen hasi zirenak. Euskaldunok hemen burrukan gemiltzan bitartean euska eta vaska eta euska, gure burua izendatzeko esperantoz, italiarrek pentsatu zuten, baina ez, euska izan behar du, garbi dago, euskera bizirik dago, orduan euskerak eman behar dio esperantoari, eta orduan horratera zen Martxela izeneko kantari bat, oso kantari ona esperantoz diskoak eta ateratzen dituna, eta berak egintzun sautrela eta kantu horiek eta euskera da plazara eta guazen denok dantzara eta esperantoratu eta kantu eman zituen disko baten eta hor bat ere zalantzari gabe euska. Euskera la euskal lingvo esaten da eta berak disko horretan la euskal lingvo eliru aldasuno eta barretabar esaten du euskera nola da? Euskera da kanpora eta guazen denok dantzara. Hori da, elirrula euska alzun kai joien idantzuen kun, elirrula euska alzun kai joien idantzuen kun. Errima eginda, noski, bertso ateratzeko. Eta hor la euska esaten du euska. Orduan, nik esaten badizuet, esan dizuedana, zuek jadanik badakizute esaten ni handia naiz edo ni txikia naiz. Ze ni esaten ari banaiz, ni euskalduna naiz, esaten dala ni estaz eusko, nola izango da ni handia naiz. Nola esan dugu dala handia?
granda. Orduan nola izango da ni handia naiz? Ni estás granda. Eta nola izango da ni txikia naiz? Ni estás mal granda. Ni estás mal granda. Eta pluralerako erabilizun italierazko i jartzen da. Orduan granda handia. Grandai handiak. Grandai handiak. Latinez ere alazan, eta italieraz horrela erabiltzen dute. Eta noski ez daude bi hitz, badakizue hizkuntza batzuetan, hizkuntza natural desentetan, barea modu batean esaten dela, eta bareak esateko beste hitz bat dagoela, singularra eta plurala desberdin esaten dira. Orduan ikasin behar dira gaina forma singularra, forma plurala eta bart. Orduan esperantoz noski konsonante bat ipini behar zan, eta kasu honetan jota bat da. Jota i hauskatzen da erdi bokala eta erdi konsonantea dalako bukaeran jarrita. Ondo, nekatu ez pasaituztet, nahi zutena galdetu, nahi da zute bukatzen hasiko gera. Bai, interesgarria da hori. Hori galdetzen ezian, bai, galdera polita da, eta badauka bere historia, bai. Hasieran Zamenhofek lehenengo gramatika aterazunen errusieraz aterasun, Polonia errusiaren menpe zegoenez, eta berak sinatuzun, berak ipinizun internazia lingvo, nazioarteko hizkuntza, eta sinatuzun doktoro esperanto, bere ez izen moduan ipinizun doktoro esperanto. Bera benetan doktorea zan, okulista, eta oso ona, gainera oso fina, eta esperanto hitza aterazun esperi aditza dagolako esperantoz, eta esperi aditzak esan nahi du baikorra izan, itxaropena eduki, espero izan, baikorra izan, espero izan, hori da esperri, eta anto bukaerak beti tzaile esan nahi du. Adibidez, hitzegin paroli esaten balin bada, hitzegilea parolanto izango da. Eta audi entzun balin bada, aditzailea aitzen duena audanto izango da. Orduan, esperanto, berak esperanto sinatu zuenean, doktoro esperanto, ipini nahi zuena zan esperantza daukana, edo itxaropena daukana, edo baikorra dan doktorea. Zer gertatu zen? Esperantistak berehala sortu zirela, eta orduan hasi zirela, bai yes esaten da, esperantoz bai yes esaten da, eta ez ne esaten da, ez, eta bai yes. Eta esperantistak hasi ziren, yes, la internazia lingvo de doctoro esperanto, eta la internazia lingvo luzea zan, esateko, ez da behin da berriz aipatuta, eta eskutitzetan behin da berriz la internazia lingvo, eta la internazia lingvo ipintzea, nekagarria zan, eta orduan hasi ziren beste izen luze batekin, eta hori zen, la lingvo de Esperanto, hau da, la lingvo de doctoro Esperanto. Orduan, la lingvo de Esperanto laburtu zen azkenean Esperantora. Esperanto, la lingvo de Esperanto, eta azkenean Esperanto izena geratu zitzaion. Beste gauza bat oso ona daukana Esperantoak da, letra bakoitzak soinu bakarra daukala, eta beti dala soinu hori. Eta soilik idazten dala ahoskatzen dana. Ez dago letra muturik eta ez dago historiarik, eta orduan, zuek badakizue, euskeraz eta erderaz dakigunez, badakizue euskeraz idaztea erresagoa dela erderaz idaztea baino, gazta idazten dalako, esaten den bezala, baina erderaz keso kueso idazten da, eta orduan erresagoa da euskeraz idaztea derez, eta esperantoz euskeraz baino erresago idazten da. Ez. Gauza horiek ahaztu txapuza bat direlako, eta arazo bat direlako, eta hitz guztiak llana esaten dana dira, hitz guztiak llanak dira, eta azken aurreko silaban daukate, indarra, eta orduan, esan dizuedana entzun da gero, esperantozko testu bat hartzen badezute, berehala ikusiko dituzue pluralak, jotaz bukatzen direlako, tiki, jota hori i ahoskatzen da, esan dugun bezala. Hori zera da. Bai txapel bat da, holako txapel bat da. Horrek egiten duena da, letra hori neurri batean indartu. Adibidez, H-a erabiltzen da esperantoz, eta ahoskatu egiten da, erabiltzen dalako jo deitzen da H-a. Eta ikusten badezute H-ak eukidezake txapel bat gainean, eta orduan jo da, euskerazko jun bezala, edo jakin bezala, soinu hori da. Baina, letra bakoitzak soinu bat dauka, eta hori aldatu ezina da, eta idazten dan bezala
ahoskatzen da, eta ahoskatzen den bezala idazten da. Hori da ingelesak daukan desabantaila, handi bat. Neri lagun esperantista batek, nik ingelesa 32 urterekin hartu nun, 32 urten euskanean hasi nintzen ingelesez ikasten, eta esan zidan lagun esperantista batek, Estatu Batuarrak, Michael Larkinek, esan zidan, Aitor, ingelesa ikasi nahi badazu, badakizu bi hizkuntza ikasi beharko dituzula, aldi berean, ingelesa idatzia eta ingelesa mintzatua, oso hitz gutxi daudelako, benetan esaten ditugun bezala, idazten direnak, oso badaude batzuk baina oso gutxi. Eta azken batean, bai, ariketa mentala hori egin behar da, nola idazten dan eta nola esaten dan. Desabantaila horiek guztiak kenduta dauzka, esperanto. Etzek ez ordu da, negi esan, baina segurazki bukatzeko ordu da. Hemen txapel bat azantzea. Bai, zeinen gainean? Zein gainean. Bai, C letra, hola, erderazko C letra, TS, hauskatzen da, euskerazko TS bezala, bai, baina gauza bat, TS italieraz ere horrela dalako, C letra, TS hauskatzen da, handik hartuzun, baina txapela balin badauka TX edo TX da, txa. Bai, bestela egin behar zuna zen bi letra erabili bereizteko, eta berak ez zituen bi letra erabili nahi konbinaketak saiesteko, eta horregatik da txapelaren kontua. Badaude esperantistak bi letrakin idazten dutenak, danetik egoten da, eta arraro samartzat jotzen ditugu, eta gainera gaur egun ordenagailuz txapel horiek eta jartzea tontakari da. Gauza horiek ordenagailuak, programak badaude, eta letra tipoak, eta esperantoz idazteko. Ederki, mila esker izan dezuten pazientziagatik, besterik ez badago hemen bukauko dugu. Eskerrik asko eta beste bat.